asteburu amaitu da eta honezkero nabari da ba, jende gutxego dabilela Iruñeko kaletan barrena. Gaur Sanferminak erdigunera iritsiko dira eta bia da handia hartu dute, ba, gaurko entzierroak bezala. Fuente Imbro gana duteiko 6 zezenek eurain arteko entzierrorik azkarrena korritu dute eta bederen adarkaturik ez dagoen emozioa, ba, ohikoa. Gaur bestalde ba, aurren egun berezia da, amaiketan lore eskaintza egiten zaio santuaren irudiari eta hortik aurrera ba, konpartsak handiko nahi biltzen da Iruñeko kaletan barrena. Konpartsa egunero atartzen da, baina gaurkoa egun berezi horietakoa da txikienentzat. Bestalde, ba, festetan bigune berezi ukitze dituzte bata askatasunaren plazan, ohikoa, urterokoa, eta astea berria eta konerako biztabeian bir jolastu izenekoa. Baita ere, eldu xiagoentzat, elduagoak direnentzat, gazteentzat, gune berezi bat sortu dute gaurtik ostegunera bitartean foruen plazan. Atzo bukatu ziren gaueko kontzertuak eta zera maiz eta kolumpio asesinorekin eta gaurtik ostegunera bitartean ba, gazteek gune berezi hori eukiko dute eta ikusi beharko da nola funtzionatzen duen. Horrekin batera, ba, bertso saio berezia bertsolarien aldetik Jarauta kalean, balkoire igoko dira Maialen Lujanbio, Sustraiko Lina eta Alaia Martin eta handik eskainiko dute bertso saio berezia. San Barrago azkeneko urteetan, ba, geroz eta bertso saio gehiago egiten direla San Ferminetan.